Bueno, arrobiak zozketa bat antolatu edo egin dau, da tablet bat 10 pulgadatakoa, da, bueno, hemen daukaguz gure partaide guztiak, guztira daukaguz 688 zehazki, hemen aldo zuen mogan ikusi, eta, bueno, sorte ondan hori, aber zetokaten dan, hemen daukagu web horri bat, numero bat urtengo dana, eta, bueno, hor numero bat tokako danean, izen bat agertuko da bere izango da irabazlia, sorte ondan hori. Bueno, emaitza da 520, orduan goia 520 zenbakira, eta ber nori toka jakon, 520, amen, 520. Uribarri BHI ikastorakoa da toka jako Mikel Leon Salcedo jaunari. Bueno, zorizonak, Mikel, da, bueno, kontaktuan jarriko gara zugaz.